Nací en una familia que siempre tuvo dos hogares, Argentina y Euskadi. A pesar de los kilómetros, siempre se sintió de esa manera. Creo que esa sensación del desarraigo y de tener el corazón un poco partido atraviesa toda la diáspora, no solo de Argentina, sino de todas partes del mundo. Y para mí es muy emocionante estar pintando en este día, dejar esta huella que siento que de alguna manera conecta a los que estamos un poquito más lejos con Euskadi, que amamos profundamente. Y bueno, en este caso me llamaron hace un tiempo atrás, un par de meses atrás, para presentar una propuesta para el Día de la Diáspora, con el objetivo de homenajear a todos los deportistas de cesta punta que jugaron y llevaron la cultura a todos los frontones del mundo. Y bueno, el diseño o la propuesta se basó en una antigua pintura que tiene como protagonista a la cesta punta, una cesta punta antigua. Y bueno, hice un rediseño de esa pintura. Y bueno, el proceso fue a partir de un montaje, ir armando el proceso de pasar de escala, de una pequeña escala a esta gran pared de 6 pisos, a partir de una técnica que es con formas, ¿no? Y de pasar esa escala que la gente en un principio no entendía qué estaba sucediendo, y luego de a poco empezó a aparecer ese dibujo, y la gente realmente me ha recibido súper bien. Ha sido una experiencia muy hermosa por el impacto que sentí que tuvo en el espacio público, incluso en la escuela, los niños saliendo y aplaudiéndome, y ese intercambio para mí también es súper enriquecedor. Así que bueno, en fin, es un homenaje al deporte de cesta punta, que también lo entiendo como una ex deportista de alta competencia, al deporte como una herramienta fundamental para transmitir valores y una herramienta de aprendizaje para las nuevas generaciones. Bueno, para mí fue muy emocionante pintar este mural. Mis aitonas eran de Donosti y nosotros, todas las generaciones de mi padre, mis tíos, mis primos, sentimos el desarraigo de la misma manera. Fue muy emocionante estar en el Día de la Diáspora pintando este mural. Siento que en algún punto es como una huella que intenta seguir conectando, ¿no? Como a los que estamos un poco más lejos, pero que amamos Euskadi profundamente. Y bueno, es un homenaje al deporte de la cesta punta, a todos los deportistas que llevaron a la cultura en distintos frontones de todo el mundo. Y bueno, es en base a una pintura antigua, de una cesta punta antigua, ¿no? Que rediseñé y reconfiguré para, bueno, hacer homenaje a este deporte, que también entiendo al deporte como una forma de transmitir valores, ¿no? a las nuevas generaciones, como una herramienta de aprendizaje, que además de llevar la cultura a distintos lugares del mundo, también. Llevo pintando murales hace unos 6, 7 años, pero este ha sido un mural muy especial, pintarlo en un espacio público y recibir todo el amor de la gente del pueblo, ha sido súper emocionante, de los niños del colegio, de la gente que me traía comida y que me agradecía dejar esta huella, y este arte en el espacio público para mí fue sumamente importante, y emocionante. Además de mi firma, coloqué una frase que decía mi aitona, porque fueron somos, porque somos serán, entendiendo la importancia de las raíces, entendiendo que para construir un árbol fuerte también es necesario comprender y valorar lo que se construyó desde esas raíces, desde esa base. Un poco, quise dejar esa huella, que siento que es una emoción que nuevamente sentimos todos los de la diáspora, eso que se transmitió a través de las generaciones. Ni Markinez hemengo udalaren ordezkari moduan eingo dot berba, Mariel Ituarte naz, eta lehenengo eta behin eskerrak eman nahi dutzadaz, Eusko Jaurlaritzako kanpo harremanetarako atalari, Ziortza Olanori batez be, beraren, gonbidapen barik ezinezkoa izango zalako. Gero nabarmendu be bai, ohore handia dala, aukeratu izana gure herria, Markinez hemen beti izan da pelotan zesta puntan, puntisten artean, toki oso oso garrantzitsue, eta bueno, guretzat hori izen da gure herria aukeratzie diasporaren egune ospatzeko. Ospatu gendun moduen, irailaren 8. Eta gero mural hau, mural eder hau hemen gure herrian geratzea, betiko edo urte mordo baterako, ohorea da. Mikelegaz tratua izan da oso erraza, bikaine, Konpondu gara fenomeno, ni hementxe berton bizi naz eta egunero laguntzekota, baina nabarmentzekotan hori, herriarentzako zesta punta behingoz ganora zaintzat hartzie eta ohoratzie eta omentzie izen dala privilegio bat, lan handia eduki dau hau antolatziek, baina bueno, merezi izan du. Mundu mailan, bai, horregaitzik ipintzen dau, ez, diaspora eguna 2025, baina be bai Euskadi globala, ez? Ja Euskadi globala da, erabiltzen gabizen berbia. Eta aparte, hemen dekogu V be bai, dala oso importante, ba honek pertsonak, ez da, ba independentistak esango dugu, ez? Ba pelotaria izan da. Eta ze importante dan bizitzan reinbentzio prozeso bat edukitzea. Bueno, berak eskultura uniko bat deko, pelotaria ditzala, eta orduan nik guk be bai berari grabati, ez? Ze prentsa oharran be bai ipintzen dau beran izena, eta ze importante izen dan beran kolaborazioa. Orduen, nahitzat entzun berari kontaten, ba, ze prozesu izen dan, hori. Pieza horrena. Bai. Bueno, eskultura sortu zan, orain dela urte batzuk, 1998 zen. Osea, azken baten, buruan dekuzu zer izen zaren eta nudi ibili zaren eta ze inguruen. Orduen, da gainera, prozeso ez azkarra, ze azken baten ume-umetatik txikitatik hasi nintzen, 7 urtekin, puntista izeteko, guran. Kasu honetan Munitxe beharko frontoien, eta gero Markinera etorri nintzen, Markinetik gero Barcelonara, Barcelonatik Estatu Batuetara, eta azkenean Bangladesera. Eta hori bukatuta gero, beste erreztasun bat eduki nuen ume txikitatik, ba hori, margozteko, gero hasi nintzen argazki munduen, argazki mundutik gero pasa nintzen, eskulturara, zineko zuzendari izeteko asmoekin be bai Mexikon ikasten ibili nintzen, horrelako, tema asko eta mundu asko edo inguru asko, baina azkenean eskulturan geratu nintzen. Eta, nire lehenengo arte lanak izaten ziren, ba hori, kasu honetan, puntista izenera, ba, tema bat zan gainera nik kontrolatzen nabela, eta hori sortu naben, txapelketa bat euen, izen zan kasu horretan Munixibarren, eta eskatu zuten eskultura bat egiteko. Eta orduan egin naben serie bat, oso desberdinen bat bestetik, eta hau, kasu honetan hau erabili dan eskulturi da, sekulo, baten baino gehiago zaten, erakusketan egon dana, baina, desberdine beste guztietatik. Orduen, eskatu uzten uztailenen, uste dut azkenengo egunetatik izan zan, eta ez neuken astirik beste zeozer egiteko, izenburue da bedorrena pelotaria eta beran itzala, erderaz esan izango litzake el pelotari su sombra, eta horrek azken baten, egiten du resumen zabal bat, hau kontradikzio pixka bat da, baina resumen zabal bat, pelotari zer dan, ez da bakarrik, inguru bat pelotan jokatzeko, frontoie bakarrik ez da ezer ez, da, inguru bat, solar bat izango litzake moduen, oso polita, marrakin dute besti, baina pelotarik ez badau, ez dauko zentzurik, da pelotari batek fronto batekin, ba, itxi dago. Egiz esan da, ni Markinen laboralin eskola laboralin nintzen ikasten, eta txiki txikitatik beti, elizketan hasi ginen pelota jokatzen Eskuz edo zestaz. Esan behar da be bai, herri guztietan edo gehienetan dagoela fronto bat, ez? Ez bakarrik eskuz jolasteko edo palaz jolasteko, baina bai zestaz jolasteko, batez be inguru honetan, Munitxibarren, Gerniken, da batez be Markinen, ez da? Eta ordutik, gauzak oso argi eduki nituzen, hori artelan hori eruteko edo serie bat modu desberdinetara eruteko, eta nik uste dut izenburuek, oso zabal esaten dugu azken baten, zer esan gure daben, edo nik gutxi gora behera zer esan gure naben, ez da? Ba hori, pelotaria eta beran itzala. Hor dau gesto garrantzitsu bat, ze pelotari berak sortzen dugu, frontoien, hormak, guztiz movimentuen dau, pelotarize, atzera eta aurrera inguru guztiztara, eta kontu egiteko, filosofi bat da, ez da? Eta lehen Mikelek esan daben moduen, bada, resumen zoragarri bat, azken baten gure herrizen daukagun aberastasunek,. Ez bakarrik kirol mailan, beste inguru askotan, baina kasu honetan kirola itxi guzti horretan, eta ba hori, horrek, aberastasun ez da bakarrik herri mailan, gero herri hori edo filosofia hori erun dugu beste inguru batzuetara, ezta? Beste herrialde batzuetara, eta 150 urtik askotarako ematen dugu. Así que oso harro egoteko, oso harro egoteko da pozik egoteko motibo bat da, ezta?